Noiztikan zabiltzazte jan eta izan ekimen honekin? Bueno, ba, duela 7 urte hasi izan proiektu bat da, eta bai, urtero eskolan praktikatzeana. Baina zuek, zemat urteak azue guantxe? Amairu. Amairu, orduan 7 urtekin hasi zinaten? Ez. Edo guain dela 7 urte zenbagarren meian zabete guain, debatxe bat, bi? Debatxe bat. Ota beti debatxe baten hasten dago, bai, ez da? Bai. Bale, guain dela 7 urte hasi izan, orduan zue ja aurreatuta hartu ezue historia, ez da? Bai. Zei ikaste zue bertan? Ba, jatea eta elikatzea ez da lagauza berdina. Eta geho, ba, garaian garaiko barazkiak eta bakoitzak ekoiztutakoak hobeak diala. Vale. Eta askotan proteina gehiegi jate dula eta vitamina eta mineral gutxiegi. Gutxigi. Bueno, eta asko gustatu zaitela esan dezula ez dala berdina jatia eta elikatzea. Hori adibes, Gabrielak, Ander da Gabriela esautitu zu, ez da? Be. Eta hoiek, askotan esateu, Gabriela beha dela elikaduran aditua, esateu, gauza batzu dira jangarriak, eta beste batzu dira janariak. Uletxalde zue, jangarriak dira adibes gusanituak, baina ez dira janariak. Ez da? Ez alda ala. Txupatxuzare jangarria da, baina janaria alda. Ez, ez. Hori garbi uki bihar dugu, ez da? Dei. Horre pekatu asko ite aldeu. Bastante. Bastante, ez da? Intxikillak, eh? Gio, tomaten barruan sartu berdeu, eh? Bueno, nek ondo aizate, guain min berdina olibak banatu, baina txiki-txiki injazue, bale? Bueno, eta orduan, esan desun, arazo gehiena dakaula, proteina gehiagi jate deula, eta ze gehiago esan desu? Vitamina gutxiegi. Vitamina gutxiegi, eta nun daude vitaminak? Ba, frutetan eta barazkietan. Eta zeiten du, barazki eta fruta gutxi jate deu? Bai. Zenba jaten deu, zenba gehiago jan biharko bendun? Jan beharko genukena izango zen, 140 vitaminak eta mineraletan, eta 25-25 gluzidoak eta lipidoak 25, eta geho beste 25 proteinetan. Aber, guri esplikatu ondo, eh? Jan ja gluzidoa eta lipidoak esatezu, eta lipidoa ni uste koipiak diala, ez da? Ez. Ez? Gluzidoak eta lipidoak dira, irina ematuten janariak, pastelak, pasta eta olako gauzak. Bai. Eta vitaminak eta... Osea, hidratuak eta dihoazten lekutan, eh? Bai. Eta, bueno, nola lantzen dezu augustia? Nola ikasten dezue? Ba, proiektu bat ite deu, lehenengo irakasle taldeak, sortzitu taldeak, irukoak eo laukoak. Bai. Eta geho, ba... Egiten dugu, teknika bat, pues, taldekideak ezagutzeko, eta hola, pues, lanean hobetarikitzeko eta horrela. Bale, eta nola egiten dezu, ari, kontatu nola egiten dezuen? Ba, paper bat ematen digut eta jartzen dugu bakoitzaren izena, zer den janari gustokoa, aberra animalia daukagun, eta horrela.